Eguno jainkoak, ongi etorri ETB-ko ikusentzuleok kristau gogoeta egitera. Egibidean gai zabala jorratzen ditugu. Egun seinalatuak, santu kutxunak eta gertaera bereziak gogoan izaten ditugu. Gaur ere, santu ez arituko gara. Asteartean, azaroaren lehenean, domu santu edo santu guztien festa ospatuko dugu. Jendearen parte hartzetik jai nagusia dela esan daiteke, bereziki herri eta auzoetan. Hainbat tokitan urteko eguni jendetsuena da, hil eta elizkizunik tartean izan ez bada behintzat. Beraz, domu santu egunak erro sakonak ditu. Kristau herria bigune ezberdinetan biltze da egun horretan. Hasierako bilgunea Eliza da. Elizkizunak jainkoaren santutasuna eta santuen elkartasuna azpimarratzen ditu. Bigarren topalekua hilarria dugu. Ara joaten gara hildakoen alde otoitz egitera. Ohitura osasungarria izan arren, ganoraz eta benetan egin dezakegu edo arintxo eta gainetik ibilita. Jarrera ona ez da deskuidoan gertatzen. Gogoan izan dezagun, santu guztiak jainkoaren santutasunari esker direla santu. Entzule handiko eta gutxiko santu guztiak bat datoz honetan. Beren buruaren jabe izan direla. Izan ere, evangelioa entzutea eta betetzea ezin da oharkabean egin, bihotz osoz eta dimen guztiz baizik. Jainkoari eta lagunurkoari bizitza eskaintzea berdin. Lagunok, santutasuna inoiz ez da kasualitate izan. Santuengan, guztiengan ibilbide mamitsua gertatu ohi da. Prestaera luze eta sendoa agerikoa da. Aste batzuk direla, Inkalaterran erregina izan zenaren hiletak ikusin genituen. Telebistak erruz eskaini zizkigun ekitaldien irudiak. Nik minutu batzuk eman nituen albistegietako laburpena ikusten. Baina, harriduraz ikusi nuen zein ongi antolatuta zegoen dena. Kalean jende ugari, trabarik egin gabe, ibilgailuak ordenean agertu eta berehala eskutatu egiten ziren. Agintariak bere zailean dotore jantzita, hizlariak labur eta egoki, loreak neurtuta, musikariak bikain, abesbatzak ondo, baino hobeto. Herriak ere abesten zuen. Jende pilo batek parte hartu zuen. Nik beintzaten nuen nabarmenkeriarik ikusi. Begirunea eta diskrezioa nun nahi. Une oro dena bere lekuan. Ospakizunak duintasun osoz burutu ziren. Baten batek esan dezake, normala mutil, ez datua beratza, behar beste diru izan dute, eta gutxienez 10 egun prestaeretan, antolatzaile profesionalak, entzekoak ondo eginda, zer gehiago behartzuten ba. Nire ustez, ez zuten ezertxo ere improvisatu. Garbi dago, ez zekiten noiz hilko zen, baina aurretiaz erabakita zeukaten zer egin. Musika ondo aukeratu bazegoen. Abesbatzak maila handikoa ziren, baina Elizak, jauregiak, lorategiak, ibilbideak oso ondo zainduta ikusten ziren. Irudiak hartzeko kamera ugari egonda ere, ziren ikusi. Eta hau, dena kanpora begira ikuskezun ederra ematearren, baliteke. Egia da kanpotik ezin dugula asmatu inoren barne giroa edo fede maila edo gogoeten sakontasuna. Guzti hori ezin dugu ezagutu, hala ere nire iritziz, zerbait gehiago bazen. Orain jada eta gure harira etorriz, ekimen handi batetan gauzak ondo antolatzen direnean, lasaitasun giroa sortzen da. Eta posibleak dira otoitza, eta oroimen egitea, eta eskerrona, eta bizi poza, eta barruko pakea. Tira birartean, nekez irtengo da ezerronik. Beraz, guretzako ondorioak atereaz. Santu guztien egunean parrokiara eta hilerrira hurbiltzen bazara, mesedez, garaiz heldu zaitez.
argitu ondo nora eta zertara zen. Parte hartzerik egokitzen bazaizu, irakurketa, kantuan edo bestelakoetan, lehendabizi ondo prestatu zure egitekoa. Arrezazu komeni den jarlekua eta adi egon. Zure jarrerak lagun diezaioke aldamenekoari isilik eta ondo egoten. Murgil zaitez zure otoitzean, gero elkartearen dinamikan erne eta gogotzu esku ardezazun. Beraz, nola probetzurik atera santu guztien egunari? Gauza txikiak zainduz, adibidez. Elizara berandu iritzi eta aspaldikoak argurtzen hasten bazara, begiradak gurutzatuko dira eta isiltasuna eta arreta berreskuratzea kostako da. Telefonua kontrolpean jarri ezik, lehen txirrinotzak elkarte osoa astoratuko du eta irakurleen eta bezlarien lana alferrikakoa izango da. Hau da, kanpotik giro honik lortzen ez bada, ez dezala inorpentza barrutik otoitz edo sentipenko xorik gertatuko denik. Lagunok, otoitz giroan berriro, geure zenide zoriontzuak jaunaren bakean dagoz. Aragoaz gu ere gogotzu fedearen bidetik erromez. Postu gaitezen deno jaunagan, santu guztiekin batera, haien otoitzez, eman diezagula oparo haren errukia. Aita jainkoak, eman diezagula espirituaren goi argia, eta sendo ditzala gure gogo bihotzak. ETB-ko lagunak urrengo igandera arte ondo izan. Agur.